Niri barre librekoek monologo bat egitea eskatu zidaten pasaren astean. Monologo barregarri bat. Bai, Mikel, zu daukazun perfil komikoarekin errez egingo duzu. Ez du parkatu, baina ze perfil komikoa, ni aktore dramatikoa naiz. Beste perfila, zure sudurra, Mikel, hitz egin zure sudurrari buruz. Harrituta geratu nintzen, zer dauka ba nire sudurrak ari buruz hitz egiteko. Bueno, onartu nuen, azkenean onartu nuen. Hori bai oso argi utzi nien, Nik ez dut nire sudurrari buruzko txiste merke eta zentzugabekorik egingo. Ni aktore dramatikoa naiz. Eta monologo dramatikoa egingo dut. Animalien sufrimenduari buruz hitz egingo dut. Zezenketa, esate baterako. Picasso handiak oso ondo islatu zuen tauromakiaren drama. Por cierto, hemen badago gaizki ulertu bat argitu nahi nukena. Egun hauetan irakurri dut sare sozialetan, nik gaztetan Picassoaren modelo bezala lan egin nuela. Hori egia da. Eta Picassok nire sudurrean inspiratu zela kubismoa sortzeko. Hori ez da egia. Ridikuloa da. Nire sudurra ez da kubista. Nire sudurra surrealista da. Baina, bueno, animaliei buruz ari gara, gu krudela gara animaliekin, krudela gara, oso... Bueno, esan gure artean ere krudelak gara, bullyinga, esate baterako. Por cierto, nik bullyinga sufritu nuen, eskolan, txikitan, lorito deitzen zidaten, lorito. Ez dakiz zergatik, ni oso ume isila nintzen. Aurre egin nien, kriston burrukak urteetan, azkenean lortu nuen lorito ez deitzea. Batxillergoan tukan deitu dizidaten. Baina jarraitu dezagun animali buruz hitz egiten. Bai, guk animaliak erabiltzen ditugu, hori da kontua, erabiltzen ditugu. Denetarako eta beti danik. Esate bat, irudia bera ere, erabili egiten dugu, iragarkietan. Pato VC, pastas gallo, la batxkerri... Por cierto, nik ere nire irudia utzi nien iragarki baterako, erabili zuten irudia. Gogoan izango duzu ziurazki eslogana, Kleenex XXL, sudur guztiak ez direlako berdinak. Gogoan duzu, ezta? Bai, eta animaliek ez dute merezi hain txarto tratatzea. Animaliak zintzuak direlako, onak, benetazkoak dira, ez dute gezurrik esaten, ez? Animalien artean ez dago Pinotxorik, por cierto. Nik Pinotxoren papera egin nuen antzeslan batean, moldaketa bat zen, monologo bat, Pinotxoren Pinotxa. Oso kritika ona izan nuen, oso kritika ona, nola zen. Aktoreak personaia gorpuzteko izugarrizko errestazuna dauka. Izugarrizko errestazuna, ez da gutxi. Bueno, bai, animaliak zoragarriak dira, maitagarriak dira, benetazkoak dira, animaliak sanoak dira, ez dira neurotikoak, gu bezala, ez daukate obsesiorik. Por cierto, nik obsesio txiki bat daukate, handi samarra egia esan. Zirano de Bergerak antzestu nahi dut inoiz. Ez dakit zergaitik, baina
identifikatuta sentitzen naiz personaje horrekin. Hori bai, nik Zirano euskalduna egingo nuke. Horrelako zea izango zen gutxi gora bera bere sudurraren monologo ospetsua. Zer diozu? Nire sudurra handia dela, gehiago esan daiteke horrela. Abertzalea, sudur txar horrek eminentzia laster eskatuko dizu independentzia. Sozialista, sudur benetan petrala, Espainiari egiten dio itzala. Popularra, haze bikote ederra, haze pareja. Nariz enorme eta mayor oreja. Funtzionarioa. Pituitaria horrek badu bentaja, konstipatu eskero urtebete baja. Euskaltzaina, sudur horrekin lasai mutila. Poltsikoan daukazu 3. perfila. Donostiarra, zure perfilak badu grazia. Gogorazten digu haizearen orrazia. Bilbotarra, sudur hori handia dala, handiagoa San Mames katedrala. Obsesu sexuala, pahotxa ederra duzu, zuzara suerteko, bikirten dituzu txortan egiteko. Zirikatzailea, orain esan duzu pitokeria ederra, goiko handia bada, bekoa txikerra. Aitak eskatua, esaidazu seme, behar dute jakin, zer esnifatu duzu sudur horrekin. Labur bilduz, Araban sudurra, Gipuzkoan sudurre, Ziberun sudurra, Bizkaian sudurrie, baita ere pinotxa eta porrie. Labur bilduz, animaliek asko sufritzen dute. Mila esker.